Grabatzen ari garen unean, goizeko ordu 2:22 diren honetan, Peñak eta Albizuk Zabala eta Zabaletaren aurka sestaon jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 7. jardunaldiko norgehiagokaren, 4. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Zabala eta Zabaletaren izan da 22 eta 17ko emaitzarekin, eta honen bestez bikote urdinak gaurkoan bere 6. puntua eskuratu du. Egia esan partida ederra izan da, hasieratik amaierara arte sekulako norgehiagoka erakutsi dute, jokatu dute, laurek oso partida serioa jokatu dute, eta batez ere noski gaurkoan Javi Zabalaren inguruan hitz egin behar dugu. Hala ere, aurretik gogoratuko dugu batetik urdinak Bilbon Elordi eta Rezusta garaitzetik zetozela, eta urdinek berriz lengoan Jaka eta Mariezkorrenari ere irabazi egin zietela, beraz bolada oso honean, ia ezin hobean zetozen bikoteak, baina gaurkoan egia da aldaketatxo bat izan dela. Kasu honetan Javi Zabalak jokatu baitu Peio Etxeberriaren ordez. Lehengo astean Zenoztarrak kolpe bat eman zion kontrakantxan Labriteko armaietan dagoen egurrari, eta behatzean lesio txiki bat bazuen, eta gaur ez jokatzea erabaki du, eta horren ondorioz Javi Zabala jokatu du, eta benetan aukera bikain baliatu du nahiarako aurrelariak. Hasieran Zabala sekulako erritmoa sartzen hasi da, pilotari abiadura ematen, frontoiaren ezaugarriek ere lagundu diote pilotari errioxarrari joko hori egitera, baina hasieratik esan dugu bezala sekulako ahala erakutsi du Javi Zabalak. Jose Javier Zabaleta ere atzeko kuadroetan sendo, baina egia da Jonander Peña bera ere oso ongi eta fin aritu dela. Albizu zer esanik ez. Egia da orain artean Peña eta Albizuk zeukaten arazo handienetako bat edo irregulartasuna zela, ezta? Behar bada norgehiagoka bat oso ongi hasten zuten, baina norgehiagoka erdian pixka bat zalantzak edo sartzen baldin bazitzaizkien, hortikan aurrera jada pixka bat jaisten hasten ziren, pilota asko galtzen eta asko oparitzen. Horren ondorioz gaurkoan ordea ez dute halakorik egin, eta orokorrean esan behar da Zabala eta Zabaletarena izan dela meritu guztia. 6 eta 2 ere aurretik joan dira Zabala eta Zabaleta, baina gero 8 eta 6 Peña eta Albizu aurretik jarri dira, eta hemen esan dugu Peñak lan ikeragarria egin du honetan, horretan ere hobetzen ari da, beste gauza askotan ere noski sekulako goraka egin du azken urteetan, baina horretan ere ikeragarri hobetzen ari da Jonander, eta gaurkoan hori erakutsi du noski Tolosarrak. Gerora ordea jada 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldira, eta hortikan aurrera jada joan egin dira. Zabaletak are gehiago agindu du atzeko kuadroetan, Albizu pixka bat nekatzen ere hasi da, hasiera egia esan ez du bat ere erraza izan Ataundarrak Zabalaren joaren ondorioz, eta hemen eman behar zaio meritua Javi Zabalari. Izan ere, norgehiagoka hasieran esan dugu sekulakoa erakutsi duela eta sekulako erritmoa sartu diola norgehiagokari, baina gainera Albizu erabat nora ezean eduki du atzeko kuadro horietan, eta Ataundarra nora ezean edukitzeak meritu handia dauka, eta hori ere eman behar zaio noski Zabalari. Esan dugu bigarren zati horretatikan aurrera ere, jada Zabala eta Zabaleta erabat asentatu dira norgehiagokaren jabe egin dira. Peñak eta Albizuk ez dute galdu, baina askoz ere gehiago izan dira. Zabalak ere tanto askoz ere gehiago amaitu ditu, hor behar bada Peñak protagonismoa izan duen zati horretan itzali eginda, eta hor zegoen gakoa hor eutxi behar zion Javi Zabala norgehiagokari. Zabaleta ikusten zen jokatzeko zegoela, baina hor eutxi behar zion Zabalak norgehiagokari, eutxi dio Javik, eta benetan hortikan aurrera tantoak amaitzen hasi da, abiadurarekin ere sekulakoak eta bi egin ditu, eta horrez gain Jose Javier Zabaletak atzean bigarren erdian agindu egin du, eta Peñak eta Albizuk sufritu egin dute. Gerora ordea Peñak eta Albizuk ez dituzte besoa jaitsi, Peñak tanto batzuk amaitu ditu, Albizuk ere pilotaka eder batzuk eman ditu, baina ez da nahikoa izan, eta azkenerako 22 eta 17ko emaitzarekin 6. puntua erdietsi dute Peio Etxeberriak eta Zabaletak. Hemen
esan beharra dagoena da Javi Zabalak oso ongi jokatu duela, oso ongi jokatu du, aukera bikain baliatu du. Besteetan behar bada irregularxeago izan da, baina gaurkoan erakutsi du erregular ere joka dezakeela, etzen bat ere testu inguru erraza beretzat, Peio Etxeberria eta Zabaleta bikote titularrak oso puntu garrantzitsua zuen gaurkoa, eta ara Zabala kantxaratu eta erantzun egin du. Beraz, alde horretatik ere benetan pozgarria, Javi Zabalak horrelako konpromezu bati horrela erantzutea, eta aldiz Peña eta Albizuk lanean jarraitu beharra daukate. Hauxe beraz esan beharreko guztia, Zabalak eta Zabaleta 22, Peñak eta Albizuk 17, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.